pare etorri zaio, eta ja bizitze estropada bizatitan, ez? Hor da, Castro buruan Urdaibai 2 segundora. Orio eta San Pedro 12 eta Astillero ere 12-13 segundora izango genuke. Eta Hondarribiak konparaketan 13-14. Castro eta Urdaibai ere artean dago burruka ikaragarria. Castro oso estropada txukuna egiten ari da orain koparian. Ondo hierriango da tosti. Eta bi puntetan aurretik izartzen gara zaila izango da. Tenia lau segundos egin baina bello. Momentuan ondo, ez atzen ikusten ditula. Castro 6 orain, olatu hartu du, hor da Iker Jimeno, Juanmari Etxabek arrisku handiko apustu egin du gaur, Juanmari Lujambio kanpoan utzi du, eta Iker Jimenorekin eta esango du bate baino gehiago, batu txikia da, ez du ematen hain zendoa horrelako estropada garrantzitsu bat egiteko, zu Jose Luis izan duzu bera egin dutara, eta esan didazu lehen iragarki garaian, egingo du, baina espero, zenuen maila honetan jardute. Zaila da, adek ezin tripulazioak ez bila ziliteke, no? Eta ezkenen Castromaren duda zaten da, no? Estropa batzutan kierron debiltzen da, eta bezetan porrota indu. Eta gaunio gaur ikusten da, tokinik onenen da, kiston estropa iten nahi dela, eta ematen du estropa bustatuta lagako du dago. Egurra ematen ari dira. Hasi egin dira, Orio 17, San Pedro 20, Unionetan Castro Castillero hori 17 segundo, Castrokoek badakite, hau dela momentua, gauzak ekinkatzeko eta iaia erabakita usteko. Bandera irabazten ari dira. Momentuetan bandera erdila ikusten da, betzat da betera. Egurrean Castrokoak oso txukun ari dira, eta benetan lan ederra egiten ari dira. Eta ikusi dutan atzekaldean delegatuen tribunan Juan Mari Etxabe, arreta ikaragarriaz estropada jarraitzen, Castro Urdaibai 11-12 Astillero 15-era. Orio 17 izango genuke, hori asko ari da sufritzen orak. Eta jefe zitonen hau da, Castroko arraulariak denbora guzian atzean ikusten nahi dela Urdaibai taldekoak Castro 3. kaletik, Urdaibai 4. bat bestean ondoan ari dira lanean, eta dudarik gabe, bi ontzi aurretik Castrokoak ikustea horrek animo ondile ematen du, ez? Horrekin ez da akulio beharrikan ez da, norbeak ikusten du beste guziak atzean, eta horrek postu eta indartu egiten du, ez? Ikaragarria Castroren bigarren luzea. Orain azita dira mutilak, Urdaibai 10, hori 17, San Pedro 20. Tartea benetan haundia da, haundia. Hambitzen ere. Horti barrua moralak egiten duna jarria da. Eta gainera bukaera oso onak, demoraldi honetan. Oso estropada onak egin dituzte, atzetik aurrera Castroko. Gaurko kantera. Barratxo asko tira gelitu, baina ikusten dira ian atortila. Derrigorrezko hori zen, aurrea zeinik hartzen zuen ere, bigarren 3. gehatzen zenak, bere burua atzean ez ikusteak eta atzean ikusitare horrek eustea, hor mantendu, horrendik estropada asko dela eta gai gehala gainea etortzen. Gorzatzen ari dira Castrokoa, gorzatzen 13 segundo Urdaibairi, Orio 20, San Pedro 20, Laura une honetan Castro Castillero hori 16, ikaragarria, korta. Espero baino ondilo guntzak, ikiarri doan Amerika aurra geneken dugu dute. Astillero hor dago, Urdaibaikiko 3-4 segundo galduta horrengoz, baino hemen denak apurtutzen ari dena Castro da, Castro Urdaibai 14 momentu honetan, eta ikusirik hainbesteko diferentziatzean lehen esan dutena, horrein zugarrizko pozakin etorriko dira arraunean, eta horrelako egoera maila dena ondo ateratzen da, ez? Esan liteke bandera eskuan dutela, bandera mala segundo, Ironekin esan ere kiari. Hauek itxason eskatuko dute, bigarren iganderako ez da? Ez, kalma eskatuko dutela. Horregatik? Pare seguru dago, baina bera eskua jarriko dute. Gaur itxasoa niko arrotua eta txarra izanik, bentsatu zerak ustaldia ematen ari dira, no? Eta Urdaibai mantentzen, tartea alik eta txikienekin amaieratu horreta, ikusten da, momentu honetan amaika. Eusten orain, Eusten eta... Segundo asko ez galtzea da hemen helburu orain. Dudarik gabe, beste estropada da jokoa. Amaika asko da. Eta horren hori, pizka bat Isla Aquariumen pare horretatik barrurare goindik estropada pizkak eratzen da, eta horre errekuperatu nahiko dute Bermeotarrak, ez? Castro berriz hori, jarraitu bere lan txugun horretan, eta hoike aleginetan alik eta tarte gehien ateratzen. Hemen da
datorre Juan Mari Etxabe pozik, estropada bukaera, gurekin ikusiko du, agindu bat eman behar baduzu tarteka eman lasai, hementxe, 18 eta 42, pantailara erakutsiko diogu, une honetan egurren zatozte, 14 segundu Urdaibairi, lan handia bidea egiten zure mutila Juan Mari. Hemendik gauza oso ondo Oparia bikain korria. Segi zure mutile lana ikusten eta izango dugu oraintxe denbora aginduak ere ematen dizkio tarteka jakina bere mutilari bere patroiari egurrean orain 17 segundo Urdaibairi hori 23ra oso ongi dator Lamarinera eta nik uste Etxabe berak ere zuela espero horrelako tartea horrelako estropada handia. Kolpe ikaragarriak hartu dituzte denboraldi honetan Espainiko txapelketan hartu zuten bat, gero etxean Flavio Briga banderan beste bat, baina gaur hementxe dira, piztu egin dira, itxazo zakarrarekin estropada handia egiten ari dira, Castro Urdaibairi 17 segundo, eta islatik barrura eman dio orain egurra gainera, hementxe datoz, hementxe datoz, hor da, 20tik bera, bai, 19:41, denbora ikaragarria gaurko baldintzak ikusita. Hemen dator orain Urdaibai, urruti, 20 minutu, eta 18 segundora, 20:08 bederatzi Urdaibairentzat, 19 segundo, orain Orio 24 segundora, eta hemen dator orain San Pedro ere amaitu du 32 segundora.